ja horrez eginean, etxeko giroa be aldatzen joan zen. Gurasoak alde batetik beldurtuta, porque frankismoa zen, baino zabaldu zuten etxera. Eta babesa eman zioten hainbeste jente, eta bilerak, eta presoak, eta nire ama galdetzen zuen. Aldezaket bileratan gelditu, ikasteko. Bai edo ez, bai gelditzen zen gurekin. Eta aita egoten zen al margen, beti. Porque bere esaten zuen atxilotu eskero, nola biziko ginen. Al margen gelditzen zen, eta ziur asko oso txarto. Bueno, ni ja nagusitu nintzanean, baten amak esan zidan bera oso txarto pasatu zuela, ni etxetik alde egin nuenean, eta nire aita ezin zuela ulertu, zergaitik etxean oso ondorengo erretegia da. Eta oso txarto esan nion, bai, txarto pasatu zen duen, bai bego, oso txarto, eta ziurako alaba bat izatea, esan niretzat bat ere, nire anaia bai, mutila zan eta askoz be lasaiagoa, niko parar. Nire anaia oso lasaia beti. Eta, klaro, emakume izatea, eta bai, txarto pasatu zuela, bera joten zala, konfesatzen, apaiz, batekin esaten tengo una hija así, eso, sí, le tienes que ayudar, le tienes que entender, entonces bera, joen zan, babesa hartzen, joeten zan, segun ze apaiz, kontatzen ez da, porque txarto pasatzen zuela, bai. Eta bai, etxean, askotan ere ama, askotan ez daki baino batzutan, nik eraman behar nuen adibidez panfletoak, bera hartzen zuen eta eraman zuten, zer esaten zira. Neska gazte bati, jente guztia begiratzen dio, eta adinako pertsona bati ez, eta gainera mozorrotzen zen, como más mayor, nire ama. Eta joeten zen, poltsa hartu eta eraman hau eta bestea. Eta gero ni badaki parte hartu zuela, atxiloketa egon zen, apaizan, obispadoan, ez daki noiz, hirurogeta, ez daki noiz, eta nire ama hor, bai julen edo, bai ibilizan hor, goze greba egiteko asmoa zeukaten apaisak, eta gero utzi zuten, eta gero uki zuten juizio militar, Burgosen. Nire ama hor, ibilizan laguntzen ere, tarteka. Eta bai, gauza zehar aldatu ziren etxean, eta bai.